Sakanan itxialdiaren momentu gogorrenean sortutako auzolan kolektiboari errekonozimendua egin nahi diegu. Hainbat eta hainbat eragile izan dira modu batera edo bestera auzolanean bildu direnak. Baina denen artean, bi ekimen nabarmendu nahiko genituzke. Sakanako Maker taldea eta Jostun taldea. Punta-puntako teknologia eta gure ezagutza tradizionala, irude makinak eta jostorratza, denon osasuna bermatzeko beharrezko genituen ekipamenduak sortzeko, elkarlanean jarriak auzolan erraldoi batean.